Zabala, Behastin jaiotako motil bat. Urten poderion lehenik eta kirol asko egin ditun motil bat, futboletik hasi, korrika baita ere, pelotan, futbola utzi ondoren, mendi lasterketa ekin nion, eta gaur egune hortaz disfrutatzen dauzkeun parajeek eta dauzkeun girokin. Alakanteko Costa Blanca trailen 75 kilometro eta bigarren lekuan. Ola datuak ikusitia latza, ez? Bai. Egi esan nik enun espero emaitzai. Indartxun niko alabanekin, entrenamenduk eta ondo zeuden, ni sasoiko sentitzen itzen, eta ni nire lasterketa egitea junitzen, erritmo batzuk hartu, atzetik aurrea, eta pixkana bigarren postun jarritako, honai eutxi, edo aurrekoa harrapatzen saiatu, eta karrera horrela juntzan da aurrea. Lehenengo harrapatzeko aukerarik egon zan? Abe etzan hankamotza izango, klaro. Hoi izaten da, gu askotan zaten, aurrena joa eta harrapatu inet, baina aurrena balien joa zerbait jati da. Gaina beha lasterkari inguru hortakoa zan, karrera ezautzezun, iaz ibili zalako. Ni saiatu nintzen, baina nik enun gehiagi itxutu nahi eta hobea zan atzekoa erreparatu eta atzekoa itarteatea, aurrekoa itxu eta gero potxitea baino. Zelako deatzen dira 75 kilometro? Ultra lasterketa baten beti izaten gora berak, ez? Beste denbora baten 7 ordu, 8 ordu, batzuk gehioko ordutan, azkenen gestio zehatzei da bai mentala fisiko baino gehiago. Normalen entrenatzen duzu proba hartako, baina mentala ez dugu behar bezala entrenatzen ikuste. Orduan hori esperientzin bidez, batzutan bajoi amatizunen pentsatu behar duzu familia hor daula, zertan ibili nahi zen, eta hori dena gestionatzen denbora behar du. Zehalako lasterketa luze batian, edo zer gauza gertaleike, planifikatuta ez dauen zeo zer gauza ere bai, ez da? Bai, zu esan bezala azkenen zuk modu batea planifikatzen zu, bai nutrizio aldetik, bai denbora aldetik, bai nola gestionatu aldetik, indarra aldetik, baina ezinezuna kanpotik seguraldia batik bat, eta gero emozioak eta nola sentitzean momentu hortan. Galdera huiten doztet, alako lasterketetan ibiltzen dian danei da zure bai iban. Norbera segituan konturatzen da, kilometro batzutara gauzi ondo doian edo gauzi okertu ingo dan? Bai, nik uste ultratan ibiltzen ganak denbora bat behar dula lasterketan sartu, ez dakitzen bat esan, ordu bete, 15 kilometro behar da denbora bat, bai sentitzeko zu gorputze ondo dijoala, bai hankak eta bai mentalki. Zuk hanketatik ondo bali mazoa eta gorputze ondo bali mazoa, mentalki ondo etortzea eta esaituzu, hemen datozten ere entrenamentuk eta segi egin dituzu horre. Euskal Herriko Kopa be irabazi dozu, nik uste dut erregulartasunaren sarixa dela, ez da hori? Bai, askoi komentatzi den bezala azkenen emaitzak ez di esanguratsuk ateatako lasterketetan, baina da erregulartasun baten emaitza azkenen konstantzio batekin eta buru horkeri batekin, emaitza azkenen azken lasterketa arte, Goierriko bi handik arte, hortxe refleja dutzen eta kopa. Erregularra izanik, ondorizatu leike denboraldi xagona izan dela, da? Bai, orokorren denboraldi oso gustuak atu naiz denboraldekin, denboraldi txukuna, ez batetik emaitza bakarrik, azkenen kirolariok pentsatu behar duena da baita ere, urte guztin lesioak etortzen diela eta beste gauza asko izaten diela, orduan, urtea ona izan da, bai emaitza aldetik, baina baita ere lesioi gabe urtea ukatzea lortu betelako. Zergatik ultra lasterketak? Epatu duzu sarreran ez, beste hainbat kirol egin dituzu, futbol ibili zara, beste hainbat prob dituzu, eta bukatu duzu, besteak beste 75 kilometroko lasterketak egiten. Zer egiten dutzu halako lasterketa luziek? Bai, azkenen ni umetatik mendin ibili izan naiz, gurasok eta asko inklukauta,
eta behin kirol batzu probatu, ibili urte batzutan eta gustoko berri zehatzea buelta indakon, mendie gustatzen zaitenez, eta ez dakit, lehen da bezia hastetzen lasterketa motxagokin, baina ikusten duzu inguruko jende batzuk lasterketa luzetan, beste gauz batzuk ematen dizizu mendi denbora gehiago mendin, sakrifizio gehiago da bai familia aldetik, baina satisfazio ere bai, hainbeste denboran zure limitek eta mendiz denbora hori disfrutatzeko. Eta ez zara leku txarrera etorriz, Berastegitik Oñatira, hemen badakotzen disfrutau? Bai. Hori askok esan diate eta familien esan diate, Berastegi herri oso polite, baina Oñatiare ez da leku txarra, eta ez egi esan dauzkeun parajekin eta daukeun ingurukin oso leku zoragarria da. Irakurri dut elkarrizketa baten, saiatzen zariela lasterketa ezberdinak egiten urtetik urtera. Aukera zabala dauela, esan gura dago horrek, ez? Bai, azkenen lehen urten zehar fetxatatik eta limitatzen ziren egutegia, eta hor, beti gutxio aukera, lasterketa gutxioituko aukera ematen zizun, edo dosifikatu inbertzen nun, gaur honen urte guztin zehar lasterketa daude, orduan baita ere aukera dau leku diferente eta guteko, espreski nahi gustatzen zait urtero lasterketa berdinez egitea eta pixkat baztarrak ezautu, bai familiekin eta bai lagun giron. Hemendik kanpora bai, baina etxekoak bai, etxeko lasterketak. Bai, noski hori ezin ditu gaztu, gaina gure xarma hor dauka, Euskal Herrine lasterketa zoragarri daude, ze esanik ez hemen Aloina igoerakoa, ze Gamaizkorri bat, Teirute, Negutrail, lasterketa pila bat. 2024ko ze aurre ikusten, lehenengo ze asmo, gero ikusiko, zer enbuten dagoen urtiak? Bai, 2024 pixkana hasi gaia prestaketak, urtea bukatu eta pitin bat deskantsu txiki bat eman dugu gorputzai, eta aurrera begira 2024 kalendarioa ia beteta, dena ez ezi, baina azkenen oso aguro hasten die lasterketatan inskripzioak irikitzen, eta egun berrezu lanen balimaz edo beste ordu bat emalima, erne ezetik agurtu iten dira pipa baten. Badakotzu lasterketaren bat begiz jota, ezaugarrixengatik, distantziarengatik, lekuarengatik, egunen baten, helduko zara, ara? Bai, ni saiatzen naiz beti, lasterketa baten arantza bat balima duket, hauek kendu nahi izatea, ez balima bukatu, eta gero esan dizutun bezala berrik probatuz, ez? 2024 behira bauzket bi lasterketa begi jota, aurretik apuntatu izan naiz baten eta ezin izan dut lortu, gauza esternogatik eta beste pandemia asuntuak eta hoengatik. Eta orduan, gogo handiz, 2024ko lasterketa horiek ondo preparatu eta aurre ateatzeko. Eta hemen dugu beste hanka bat, normalien hola punta-puntan zabitzen kirolabixen ata da, etxekuak, ezta? Epatu dituzu baina eta berriz, elkarrizketan ziar, etxekua joaten dira zurekin turismo egiteko, aitzaki xabe bat dalako, ez? Handik eta harata hona ibiltzia, baina euren babesa, euren laguntza, hau dana bestela kudeatzia ezinezkoa da. Bai, familia horregotea gauzik importantena, azkenen zutabe oso garrantzitsua da, behe gabe hau etzan berdin izango, bai zuk entrenatzeko berretzun denbora bat, behaik entzi duzulako, eta gero lasterketatan ere, ultrakasutan kanpo asistentzian laguntzen dietelako asko, eta apoio moral izugarri badalako. 75 kilometro India Alicanteko pro hortan, ez aleike Gamaizkorri itia paseotxo bat dela, zuretzat? Distantziagatik? Bai, ez. Azkenen distantziak eta ez dira berdina, azkenen nik beti esatetena. Jendea da, nola inlezakezu 100 kilometro lasterketa bat da, gogortasuna iguala berdintxu izate dauke,
aloinako igoera baten zuk ematen diozun intentsidadean arabera, edo 75 kilometroko baten erritmoa baxugoa da, eta orduan haren kontrola oso ezberdina eta sufrimentua oso ezberdina da. Segamaizkorri egin jozu inoiz? Bai, 2 aldiz dituak aukera eukiet, 2016en lehenena eta izan genuen hegoalde egin da oso gogorra izan zen. Aurten ikusten hona ez da aurten oso gogorra izan zuen lasterketa, eta bestea 2018an inun baitare. Gogorra? Gogorra. Gogorra da, zetek azkenen nik esan dizunan, mundu mailako lasterkari honenak datozte, eta zuke dena eman nahi izatezu, eta batzutan roskaz pasatzeza, eta orduan penurik izaten diegeo Urbiako fonda ingurun, edo Andraitziko eran, edo Moanotiken Zegamara korriteko dela esatu be, baina han indarrak ez baldin badaude, etzoaz ez aurrea, eta askotan oinez pasatzea. Berriz be, arlo psikologikoa, ez da? Bai, hortan ikoa, azkenen kontuatzen badean maratoi bada, distantzia hau, baina 28 kilometron, 30 kilometron indartsu eta hanketatik ondoz bali mazoaz, igual 100 kilometro bat baino luzego hilitzek izo. Sorte on hurrengo urterako Iban eta eskerrik asko. Zuei.